kapitalismo patriarkalaren birfundatze zikloa eredu hau sostengaitza zela ohartarazita. Jada urtebete igaro da eta agerian geratu da COVID-19aren krisiak utzitako egoera sozial eta politiko latza. Lehertu zaiguna ez da osasun krisia soilik. Lehertu zaiguna zaintza krisi bada eta aurreko krisialdien moduan emakumeak izan gara kolpatuenak. Izan ere, bizitza sostengaitzeko lan erreproduktibo guztia esparru feminizatuetan ematen da, eta horietan klase gatazka oldarkorra izaten ari da. Bereziki egoera irregularrean dauden emakume langileen eremuan. Marko horretan kokatu behar dugu COVID-19aren aitzakiaz gordinki azaleratutako arrazakeria, prekarietatea, errepresioa eta gehiegikari poliziala, emakumeen aurkako bereizkeria eta herri burujabetzaren galera. Gure bizitzak sostengatzea ez da errentagarria kapitalismoarentzat. Horregatik, egiturazko zapalkuntzak erabiltzen ditu etekinaren etengabeko gurpilak martxan jarrai dezan. Euskal Herrian, gurpil horrek sigla jakinak ditu. Iberdrola, Confebas, CAF, BBVA, Endesa, MCC, gure lurraldeetako gobernuek etengabe koipestatzen dituztenak. Transnazionalak diru hornitzean beste herrialdeak esplotatzeko ateak irekitzen dituzte. Merkatu librearen logikak ardatz arrazista baten inguruan jokatzen du. Izan ere, enpresek munduan zehar erabateko askatasunez ustiatzen eta metatzen duten bitartean, Europako mugak migrazio politika hiltzaileen adierazle garbiena dira. Kapitalarentzat gure bizitzek ez dute apenas baliorik, eta heteropatriarkatuak eta arrazakeriak balio hori lan esku merkera mugatzen dute. Horregatik, aurten martxoaren 8an sistemaren erro arrazista salatzea ezinbestekoa zaigu. Izan ere, ezberdin kolpatzen bagaitu ere, aurrean daukagun monstruo berdina da. Zentzu horretan, Euskal Herrian sustraituko den mugimendu feminista antiarrazista bat artikulatzen jarraitu behar dugu. Bide horretan, gorputz zurioi dagokigu gure privilegioen eta gure praktika arrazisten eraldaketa bat arduraz egitea, baina baita gure jardun militantetik egiturazko kolonialismoari aurre egitea ere. Beti ere emakume arrazializatuen lidergotza aitortuz eta egiturazko zapalkuntzei erantzungo dien eskubideen aldeko estrategia feminista zabalduz. Bada garaia, injustiziaz, esplotazioz eta zapalkuntzez eraikita dagoen sistema honetan ditugun privilegioen berrikuspen bat egiteko eta guztiontzako unibertsalak izango diren eskubideak aldarrikatzeko. Bada garaia, gure lurraldean inposatzen dizkiguten muga fisiko eta politikoak apurtzeko. Gure baitako mugak hautsi nahi ditugu, gorpuzten ditugunak eta sistemarenak. Erraietatik hasi eta Euskal Herri burujabe, feminista eta antiarrazista batera bidean. Gora borroka feminista, antiarrazista eta antikapitalista.